Arratsaldeon eta ongi etorri udal osoaren ohiko bilkura. Gaurko lan zerrendan, lehenengo puntu daukeu, aurreko bilkuretako akten onespena hala badagokio. Urriako eta 9ko bilkuri eduki gendun, eta ez dakit, bat ematek zoz esateko dauken, akta horren arire, bale, orduan, onartute emate du. Bale. Biharrengo puntu daukeu, EAJ-PNV, PSE, EE eta EH Bildu udaltaldeek euskararen egunaren inguruan aurkeztutako adierazpena. Orduan, adierazpena irakurketie emango show. Mari Jose, uste zuazte zehala? Vale. Euskara zugan, nigan, gugan. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa Zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu. Bizirik dirau, hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta alegin. Norbanakoen indar isilak, belaunaldiz belaunaldi gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen. Isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek ordeaz zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen, zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik unea da, euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta narbanakotik erakundeetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea, euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen bizi berritze prozesuari segurtasuna emateko, indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu onaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari distira emateko. Eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiona da. Euskara ezagutzen ez duten entzatere ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bati irekintzen zaio euskarari. Eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu, denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakutz diezagula aurrera nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baidago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Vale. Eskerrik asko hiruroi, datorren asteazkena abenduak 3 da, euskerin egune, eta horren arire ekarri dugu adierazpen hau, orduan zagitxo. Honen inguruen 3 alderdik aurkeztu deu, 3 alderdik babeste deulako, pentsatzet, Jose Joakin hitze bai? Bai, betire behintzet, boski arrazon hau etxen edo, eta egune, honezkeo dano jaingo uste, garbi egu uste, bozixota adierazpenen aurkeztin aldegu ez gehala, gu, eta zaizkulako erainkorra iruditzen eta bestalde udalin kontrako efekture batzuten nortzeko indarrare eukileikelako. Baina, nahiz da mozixo eta adierazpen hauen aurkea bozkau beti, hemen esan deustenan kontra inundik inoaz gaur, eta guk hemendik nahi ditu horretara ganima, abendu nirun montatzeen, ekimen, ekitaldidanetan parte hartzeko. Eskerrik asko, Jose Joakin, hitzik bai? Ez, ez dugu erantzune emango nik uste, abenduak 3ko ekitaldi ugari daudela
prestaute, bai gaztientzat, bai helduentzat, eta bai ikastetxintzate bai, geuke udaletxieke parte hartze deu, eta animatzen zaituztet zueke udaletxeko ekitaldire parte hartzea. Nik uste bat abesti ez du lakentzen, kasu honetan, hiru alderdik udalontakuek, euskara egunei, beste entidade batzuk onartu duen bezalaxe, adierazpen honi inderra ematexo, euskerien alde gaudela, eta adierazpen berdinekin bat eke deula erakutzi ez. Orduan hori esan da, aldeko bozkak, kontra, abstentzioik ez dao, Unai, emaitza mesedez? Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta PSE. Kontrako botoak askoitia bai. Beraz, onartuta. Eskerrik asko Unai. Ez dut esan, plenue hasi aurretik, baina jake audioak tiedan EAJ-ko kide bat falta da eta EH Bilduko beste kide bat falta da. Osea, 15 gaudela. Hori esan da, 3. puntua pasatzen naiz, dala behin betiko onespenen berri ematea. Eta hemen daukeu, 2025ko irailaren 24ean udalbatzak onartuta eta alegaziorik egonez denez, behin betiko onartute gelditzeie, kreditu gehigarrien bidez kredituak aldatzeko zenbakidun espedientea, eta 2025ko aurrekontua esekutatzeko udal arauaren aldaketa, aurrekontu parte hartzaileetako berme batzordeko kideen ordainketa arautzea. Orduan, osegia, behin betikoz onartute. Eta 4. puntu da aurrekontuari buruzko informazioa, hilero bezala bialdu satzute, kontu hartzaileetzatik aurrekontuen esekuzizuen nola dijun, eta horri buruz galderaik eukiezkeo lokezea, beti bezala jun galdetzen. Eta 5. puntua pasatzegea, dala galde erreguak. Janire, Jose Joakin, ez da. 6 eta 9 minutu dinin, bukautzat emate deu gaurkue. Eskerrik asko da noi.